Eguneroko eritzen lagungarrien ikasleak gara. Eta orain gure egunerokoa erakutsiko dizu. Etorri gurekin! Bueno, eta hau da gure klasetariko bat, etorri ikustea. Kostadar batean galduta, zerura jauzi batez joan ginen. Gure moduletako bat higiene da eta hor garrantzitsuenetariko gauza bat eskuen garbiketa da. Bueno, higienerekin jarraituz, hemen orain ikusi behar dugu nola jartzen diren eskularro esterilen. Hemen higiene eta odontologia elkartzen dira eta garrantzitsuena garbitasuna eta esterilizazioa da. Eta orain hemen daukagu odontologiako praktikak egiteko besaulki. Odontologiarako proba bat adibidez hau da. Bueno, eta orain gure praktika tailerrean sartuko gara. Desagertu ginen, ari-marik eatzen inguruan, ideiez betetako. Arras aparaturekin lotuta dauden praktikak ikusten den ez dela baina zutetiko. Sistema muskuloeskeletikoarekin lotuta baita ere mobilizazioak egiten ditu. Adibidez, garabia. Zurekin, nirekin, gurekin, zeregin, egin, dena desegin, egin, Gure beste lan bat biziko zorteak neurtzea da, hemen ikusten den bezala. Zurriolako onda